Kaixo, Reiman alokairuetatik deitzen dizut. Degaldu bat nuen zenbaki horrena. Bai, Oropesa del Marren. Bi gela ditu eta itsasoari begiratako. 1.500 euro hilabetea. Martxorako, momentu bat, utziazu begiratzen, Bai, libre dago. Hori da, oso ondo apuntatuta. Hori bai, ordainketa bizatitan egitea eskatu behar dizuet, Erdia orain, erreserba egiteko, eta beste erdia giltzak ematerakoan, iristen zareten egunean bertan. Hori da, oso ondo. Kontu korronte zenbakia emango dizut, bai? Baduzu zerbait apuntatzeko? Ez berdin dio, lasai, emailez bidaliko dizut. Emaidazu zure emaila, favorez. Itxo momentu bat, favorez. Kaixo. Kaixo, lastana. Horraintxe joko naiz, upategian nago gauzatxo batzu lotzen. Oso ondo. Zertan ari zinen ba? Zertan ez. Ara, guaintxe bertan afaria prestatzera ninduan, gozetuta nago. Bueno, bere ala higo eta lagunduko izot, Oso ondo. Agur, lastana. Barkatu, mentxe naiz. Bai, emaidazu zure emaila, favorez. Aha, bai. Euskalnet, ezta? Oso ondo. Hori da, 750 txanda honetan. Oso ondo. Gaur bertan kontu korronte zenbakia bidaliko dizut. Primeran, mila esker gure zerbitzuak aukeratzeagatik. Bai, agur. Kaixo, ilargi bete agentziatik deitzen dut. Gurekin kontaktuan jarri nahi zenuten, ez da? Behar duzuena daukagu hain xuixen ere, apartamentu ezin hobea, hondartzan bertan.